Erdi negarrez hasi nintzen berbetan, 26 tipori esati hau amaitxu dela. Decir adiós al sueño de pequeño es muy difícil. Bai, azken tantoen lekuko izaten ari gara hemen Daniako frontoian. Duela 78 urte ireki zituen ateak eta estatu batuetan geratzen zen azken frontoi tradizionala zen. Zein da nire etxi? Ameriketan nire etxi edo Euskal Herria nire etxi? Hamasei urteko zen ume bat ezingo datorri hona. Ezingo deu, egon Gerniken ensaietan esaten, noiz Ameriketan jolastuko. Ez dau, Ameriketan dira. 120 urte eta gero, bere jaioterrira, bultatzen da. Etxera goaz. Ni etxera nahi gueltan ez da, zestiebe etxera da. Historia handi baten amaierie da, aukera handixe sortu da, baina hori aukeri pikuta jongo da, guk ezpo gure daukegune baino gehiago. Bai Ameriketan, bai Euskal Herrien, hori frontoi barruko zarati ez da aldatzen. Batzutan degoten sentsazioa ez nagoela ez hemen, ez antxe. Euskal Herrien zesta puntaz bizitxe urte osoa, ez da hongo errez. Hay cosas del deporte que hay que cambiar por necesidad, no por capricho. Aldagak ondartxi margoztugu, 180 metroko luzeriegaz, jakitxeko ia ze profesional helduko da Urrunen. Misterio. Euskal Herrian, oan montuan kokatzen da zaharrena nina. Da momentu aro bat zaratu ala beste aro barri bat azteko. Así que danon artin gauzak ondo hitz maguzen, nik ustote algula gauza handizekein. Beti entzun izan dugu munduan zehar ibilian pelota esan historiak, baina oan zesta puntia etxau beltan dator, eta etapa berri bati danon batea hasiera emateko momentua jau da. Etorkizuna esteko atarki. Kirol mailan Euskal Herrien zesta puntaz bizitxe urte osoa, ez da hongo errez. Bakotxak beren hori bideu, beren bizitzen bideu. Seguramente ikasketa retomekotaz, ez da bizengo baperreza. Horrek bai emoteztea burrat ansiedadie. 7-8 urte eta gero ez dakit kapaz izango bana zen ikasten hasteko berriro. Frontoie nintzako da nire etxi ez da. Da nik usteot dala gu komodoen sentitzen garen leku, Da, bai Ameriketan, bai Euskal Herrien
hori frontoi barruko zarati ez da aldatzen. Eta nik uste dut hor gauzela gu, como pez en el agua esan dana, ezta? Beti dekogu hori frontoi barrura sartzen garen nien, hori impulsoa beti pelota bat botateko edo partutxo botateko. Bizi erdi baino gehiago da frontoien sartun, 7 urte hasi nintzen Gernikeko frontoiko atxeko horman pelotiegaz. Guot pentxe, zozer sortuko dela, honeko zestapuntigaz oberango deuela, baina ez teko targi. Batzutan degoten sentsazioa ez nagoela, ez hemen, ez antxe. Hemen nagoenien, burun degotenan Daniako bizimodue, han zestera jolasten, hango giroa, hango paisajia, hango lasetasune. Eta nagoela falta moton dute hemengo giroa, hemengo familize, neska lagunek, hemendiko guzen oitxurak. Jaiko pelota izen bizize beti da arata honakoa. Beti dauze viajetan arata hona. Doine pentseti ez dugula berri hartuko egazkin Ameriketa juteko hango frontie zaharratu indela eta Euskal Herria torgara bueltan eta oin beste hemengo errali egin gauz, akigu zesta puntati bizitzi oso gatza izango dela, hasi que beste bideatxuke topebiko die. Etorkizun hurbil baten tranquilgo egon, honetan urtitan ez dut ezen bizi, horregutez aprobetxa horregutez bizi, eta etorkizun baten, egite biherren bate topeiko ala. Baina, ikusko hori. Lehenko bi urtitan gatsi zengoa, zesta puntati bizitzi, baina gauzak ondo hitz maizen eta ikusten baten txapelketak urtean dizela zesta puntakoa, horrek hasi gote hurra. Baina gaur egun ez tegotolan ezer pentseta eta tranquil nago izan. Ilusina ez da galdu behar, ez da. Oin da momentu aro bat zaratu ala beste aro barri bat azteko. Asi que danon artin gauzak ondo hitz maguzen, nik ustote algula gauzan dizekein. Ez dakit, zer egin goten. 35 urte sartuko naz mundu laboralien, ez daukaz 35 urte, horrek beran gauza desabantaia dukez. Beste sozetara jo bikot, eta beste lan bat topa bikot. Bai, iot ikasketak, da, más o menos, ez daukazten ikesioten perfilin sozer topetik. Ni honaz etorten hazen momentuen, etortazten lehengoteiko sentsazioa da, nik ona pertenezitzen dut. Hau da nire lekuei, hori ez tozte moten Ameriketak. Hau ni eta ni honen partena. Ez dakigu gure pelotari profesional hori partie, zerrekuiko egun, transizio momentu bat dauket. Eta bixen bitxartien, gure etxeko familiako enpresan lagundu, zoze bidea benin hori. Edo ze urteten badau, kamarero laguntzi bio, jun eta ordu batzu sartu, Lehen jokatu dut ez, hemen udan txapelketak eta hori, baina nire uneko kirolin izango da, hemengo zirkuitua, hemengo txapelketak, hemengo partiduak, eta nire objektibo principala da, fizikamente preparau, pixue dietatxu bat perun, pixue galdu, eta preparazio bat, partidutako uneko unin enfoketako.
pilotari profesional partetik, zertidumbre bat ez dau izer klarue hemen bez, bai, udan eitzen diet txapelketak, baina ez dau izer klarue zer egongo dan, urte osoko zirkuitu bat egongo dan, ez dakigu, orduan, guk egin aldogun bakarra hori da, aldaniko betuen preparau eta aldaniko betuen egon, torten danin hori oportunidadi, aldaniko arrakastak izan ikutsiko. Zuzek kiroletxe zuta arrauna eta zesta punta eta arrauna entxek inoiz ez dizu galdetzen inok arrauna, da ez galdetzen dizu zesta punta, da bai, da ze baina neskak ere jolazteue? Arretxuta dute hori, baina ja pixkat normaltzen di joan gauza da eta horrek ere postasunan bateu, ez? Oan ez, jazautze gelako, baina zieran kontraexo danak eta danak. Hau, ezkerian momentu hortan ezagun inor. Gipuzkoan maian neu. Eta joan jokatzea eta aldagela bakarra, muti jantzatu. Eta karo, ni joan eta bertakoak flipatzen. Karo, zein biogukoan, ez da neskaik, etxea, dutxo gabe. Ez da gabe aldagelaik, nire aitak esatezian moan ere ez normaltzat hartu. Eroak ez dakizezu existitzeanek. Nik nintzen zetetzen, hola, ni nire bola bezin nintzen da ondo, baina jendeak ikuste bai, jo, hau neska bakarra da, ez dakize, da, bueno, geuk ere lagundun beharko xeu, ez, parte hortatik, orduan, bai, igarri da, jendean elkartasuna, parte hortan, eta badola gogoa aldatzeko, berdintxasunea aiatzeko zesta puntan ere gogoa badola. Hori, mai, Arkina Xemein zesta puntaren bilgune bilakatu da. Jendetsua eta arrakastatsua Xistera proiektuaren abia puntua. Xistera hasi zen 2018an nola potente. Ezautzen berretsuko lagunak, ez neskak eta euroakin entrenatzen da hori, baina derrepente esan ziguten Xistera zagoela. Ez eta neskak elkartuko ginela, da gua, da ondo. Eta derrepente topaketa bat izan, eta 30 neska. Nik uste izan dela neska danontzat aurrera pausua hori. Zure klubian espakazu neskaik, basakazu laukeria beste neska batzukin konpetitzeko. Responsabilidadia parte batetik bai eta bestetik ez. Responsabilidadia igual parte honea. Zenik bakitz nikoan espetetzen, gero abertzenik ingo doan, ez? Nikoan espete ematen aurrera pauso bat, zeinekin gego hori nire partez. Lau, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 jardunaldi dire, orduen 7 gai beharko gauke esan. Dauden protagonistak, dauden pelotariak involukratu ditzakegu gauzak egiteko. Abenduen hasikeran heldu ginen, ja azaroak 28 zarratu zen Daniako frontoia. Pilotariek mikrofonotea joan behar dira eta hainbat kamera robotizatu sartu bat ditugu kantxa barruan egoten sentsazioa transmititzeko. Euskal Herria buelte gara eta laguntza apur batega txapelketak eta aurrera eta gure zesta puntie gorantza gure. 10 minutu falta die pelotariak etortzeko, martxain gau, Astelen gauak eliteko zesta puntaren gauak bilakatuko dira ETBn, izan ere etxe honek bultzatuta High Alai Winter Series txapelketa zuzenean jarraitzeko aukera izango da gure lehenengo katean. Guretzako oso egun importantea dela hau. Uste dugu hazi ereiteko garaia dela, neguko txapelketa bat eginez, mundu guztian zehar gehien zabaldu den euskal kirola ezagutaraztea ematea. Zestan sinisten dugu, zuongan sinisten dugu, formato berritzaile baten bila gabiz. Gernikako jaiala izango da, edo da, guretzako orain telebista plato bat eta telebista programa bat grabatzera goaz. Hau ez da, hasi da bukatuko den gauza bat, bezik eta
iniziatiba berri baten hasikera. Porapillo pasagoan, baina bueltau da ikusti honako proiektu oso interesante postasuna handixe ez. Berri ona da hau, guretako telebista sartze oso garrantzitsua da. Oye, yo me fui. Zabizelan gehor, dieriuk izuzta. Batxarra ukigu Bilbon, kliketako haurek zelan txapelketi egia zelan joango dan, bikote izango garen, jolasten gunok. No, ez da. Lekerika handizegaz, lekerika gaz. Ni personalmente beti guzen dute lekea jolastu Gerniken, urtarriak 29 hasten da, lekek eta nik hasten gu jolasten ganera, ganera nik uste Gerniken publiko oso bolketa gongo dela eta frontoie beteko gula. Joaneko garen ikusten, Nik uste gantxo politxea dela, gero astelenero publikoa goteko apur bat engantxeta programara eta apur bat txapelketi ez segitzen hasteko. Famosa ingo zara. Gehiago. Leken ultrak aldeuko, bateko haitxe. Leken ultrak. Bai. Rarengo jatzu bai neguen jolasti, ez da? Gu bai akostumbrata gauz igual frontoira joati uda partien eta oin de repente neguen. Honegaz sortu nahi da hori udako temporada dia handiza baizetie, potola baizetie. Azkenean telebizioati beha jantegi zaboraltze zara, bai, ez da? Zara konbia frontoira, ja telebizioati beha... Hori, klaru da. Gaur egun, espazaren agartzen telebizioan, interneten, Instagram, sare sozialetan, nik ustot apur bat gerizpetan zauzela, eta honedanak nik ustot zestire ondo izutzela. Venga, Javi Gatxi! Aupa! Negozio etxie, bestie, horredanak lotzen junbierzeot, orduan horrek asko eskatuzte eta igul nire preparazio fizikora ez dute asko enfokau. Gutzako neguko txapelketa hau. Erronka barri bada. Beti udako preparatega fizikoki bat ez, baina aurten frontoi zarratu eta besti negun etorri eta neguko txapelketa honen erronka barri txaz gogotzu. Eta gero fizikoki preparazio bat eitzi ez, pixue nire kasuen pixka mantenitzi bere tokixen. Oin egun da kilo dauke eta 84 bat nahi bagatu. Baina hilabetien badauket ez moe bajatzeko. Horrek 6 kilo, 6-7 kilo. Hori da, motxiliak endu. Beti zinaz errebez honeko pelotari xez, beti zazte oso errebez unak guzut, hori aprobetxau izue uneko unien. Ni personalmente nahiko gustora biltzen Gerniken, errebezistia izen da eta gustot nire kualidadekin bat datorren frontu bat dela, baina exigentia da, eta Gernikerako beti bizu preparazio berezi bat ondinope, mobidun bizu kantxa asko daukizu kubritzeko, oso ondo komponenta bizar aurrelarixa ze hueko den tapetako, zein beste hueko daz. Orduan da fronto bat berezixe eskatztune, hori preparazio berezi bat bertako enfoketako doi. Zaude hon? Hola! Zelan? Ondo? Ondo? Zapatureko prest? Bueno, egon biharko besti. Zelan ikustezu? Bueno, ondo ez, bestian entrenatzen da. Bastant ondo, baina... Jente asko hori da problemi. Ni pixka nerviosa nahi izaten ibazu, Zait, horren beste jente etorri, ero profesionala aukie pixkat. Bueno, baina, oportunidade hona da horretzaten, sí. Bai, hori, xak, zeno portide muskua. Guk ere partide politxaldo.
Nik uste dut, geure mai emoten hau, partido nahi gaule, da ero irazten denak, listo, baina gauzi uste dut erakusteala, benetan ondo jolazte haule. Etzi Gernikan emakumeen zestapuntako lehen jaialdi profesionala jokatuko da. Munduko txapelketako errebantxa izango da. Aipatu jaialdia gaueko 10:00 aurrera eskainiko dugu. Gernikako frontoiaren handitasunari etzi egingo diote aurre, Maialenek, Eneritzek, Maitek eta Iartek. Animaute bai, baina orduitasun puntu bai, porque uste dut frontoi dana beteko ala orduan Oan izango bat seguten, eose neskai, aber jongo ginen, batxea, o hemen jokauko ginen, profesional bezala eta hortatik bizi, ezin dizu esan ezetz. Baina hori gaur egun, zileke, baina bueno. Tomé la decisión de volver aquí para jugar en Biarritz, en todos los torneos en el verano, que es mi sueño desde pequeño, que fue muy difícil porque mi sueño de pequeño es también de jugar como profesional en los Estados Unidos. Mi padre jugó en los Estados Unidos durante 14 años y siempre me dijo, ahí es el mejor nivel, ahí vas a aprender mucho cómo jugar, cómo se juega bien a la pelota. Y siempre fue un sueño para mí, para ir ahí. J'adore la compétition. C'était un peu comme une drogue pour moi, me dire que tous les jours j'allais à la compétition, essayer de gagner, C'est ça qui m'anime dans le Royal Eye aussi. Il y a aussi le jeu, j'adore jouer, mais la compétition et le fait de gagner, j'adore ça. Ouais. Ça fait du mal de revenir comme ça. Et puis il y a le froid, tout ça, et puis le fait de se dire qu'on ne sera plus professionnel aussi, c'est ça qui est difficile. Y fue creo los 2 días las más difíciles para mí en mi vida. Decir adiós al sueño de pequeño es muy difícil. C'était très dur pour moi de me concentrer sur la quiniela parce que j'étais déjà triste, déjà en train de penser à partir et je n'avais pas la force de me concentrer sur le jeu. Non. Le plus dur, c'est de voir le dernier point se terminer. C'est là que tu comprends que c'est vraiment fini, que el fin del sueño, creo. Et... Le Royal Eye, déjà, c'est un jeu avec beaucoup de vitesse. C'est le jeu le plus rapide du monde. C'est un jeu qui nécessite beaucoup de vista, d'improvisation. On joue beaucoup à l'instinct. C'est du feeling, c'est du physique, c'est une tactique et c'est également de l'improvisation. C'est ce qu'on fait depuis tout petit aussi, donc voilà, c'est plus facile pour nous à comprendre. Et je trouve qu'aujourd'hui, il y a un renouveau de la pelote en France, c'est-à-dire qu'on a beaucoup de tournois, on a des tournois durant toute l'année. Jugamos un poquito. Allez, je vais dire en français, mais c'est pas grave, on y va y aller. Si t'es en forme, par contre, c'est bon. Dans les écoles de pelote, ça fonctionne bien aussi. También soy educador en el club de Po et on a à peu près presque une quarantaine de jeunes qui jouent à Cesta Punta, quoi. On a des talents en France, on a des talents un peu partout et c'est important de leur montrer que le Royal Eye vit, que la Cesta Punta vit. Il y a un nouveau souffle, je pense qu'il faut s'en servir pour les futures générations. Et aujourd'hui, on a la chance de pouvoir jouer toute l'année à Cesta Punta. Et c'est important de promouvoir la pelote
de façon à ce que ça perdure et pouvoir laisser de l'avenir aux jeunes et de l'espoir pour pouvoir jouer et en vivre également. Bon, le fronton d'Ania, forcément, c'est une mauvaise nouvelle pour la Cesta Punta et pour tous les jeunes qui rêvaient d'aller aux États-Unis. Mais je pense que c'est le moment aussi d'organiser un circuit qui commencerait ici en Europe, mais qui permettrait pourquoi pas de jouer aussi un tournoi à Dania, un tournoi à Mexico, un tournoi à Cuba. Et pourquoi pas dans 10 ans peut-être, bon peut-être qu'on ne jouera plus, mais d'organiser un circuit mondial. A nosotros nos gusta mucho ir del otro lado porque pues, el ambiente está muy diferente. Aquí cuando jugamos es un público más de turistas, sobre todo el verano. Aquí cuando vienes al frontón vienes a ver un espectáculo, como si vas al cinema o al teatro. Y cuando pasas la frontera... El ambiente Guernica. Wow. Ambiente Guernica es y increíble. Depende, yo partido oficial, gran torneo en Guernica, pero ir hasta Berriatua, más Jaialai. Sí. Siempre hemos hecho competición en contra cuando estábamos jóvenes, él Paul Pau y yo Guettari. Para mí es el mejor francés actual y uno de los mejores pelotaris en el mundo. Y espero que vamos a jugar muchos años juntos si no se lesiona mucho y si la cabeza queda en su sitio. Kamiseti firmaute nahi hote, zeinek emongo ez da kamiseti firmaute. Ni kamiseti motu firmaute. Markatu, kamisetik markatu hori. Bakarra duzu, Euro firmaute nahi hot bat, Gero sartzen genean berotzea eta jendia baldin bado. Orduan hau hola. Bai, nire bai. Nire egun izango azkena. Azken. Ondo jokatzen behu eta partido politxo gatzen bada nik uste importantu izango dela hori ez. Azkenian, bisarko egunean jendeak ordatzeko partido ona ez. Bai, daurrengo baten, olako partido bat ipintxen da nien, jendizati ostra, ikustago ez, porque partido ona jolaztuen da, entreten, bai. Gustora hori. Azkenean, beste aukera bat izeteko hausia azkena. Hori da. Osa, momentuan, zaharrena, ni nahi. Bai, ni nahi. Bueno, ez. Bueno, baina hola... Euskal Herrixen, bai. Euskal Herrixen, momentuan jokatzen da zaharrena ni nahi. Lehen egon zan beste bat, Izaro Arben, Markinarra. Eta, beha gonzale lengua eta beak hori segun bultzau da noi segitzea, zestaz, porque momentu hortan ezaguan neskai. Amazazpi, zarrena amazazpikin, gero Maitek 16 eta Maialen Daiar eta 15. Gazte! Oso, gazte, ez da izan pertsona horria, baina bueno! Ez que... Baina, nahi Eta Antxon hau dana berria da neska joentzat eta ez da harritzekoa izango urduri xamar baldin badaude partida jokatzen hasi aurretik. Bai, hori da, azkenien lehenengoz jokatzen dabe olako publiko baten aurrien ez da zoitzute eta gainera olako urkezpen berezi bat eitxie, seguro urduritasun puntu bat emango zela eurek. Nesken aurkezpena jende artetik atera eta egingo dute eta banaka pelotari guztiak kantxara aterako dira partida jokatzen hasi aurretik. Entzunean, kostatik dator. Ereritz Lizardi, sonora, Dios. Hau kostatik dator! Mutikutik dator! Azimintzan eskaita bajatzen, eta izan zen, ai Dios, nun sartu nahi. Baina, gero hori ez, bajau ginean, da saludau eta esatezu, grada oso hau, launeska jokatzen zestaz, partido bat, eta danak zuritxa loka, ondala hau 10 urte imposiblia zen.
penarik handiena gorriek ez galdu egin dutela, baizik eta barruan daukaten joko guztia ezin izan dutela atera. Nik uste, honekin gabe harri gala ez, gorri ikusten da jende horreganakin. Hau, ez da, ezin dileke aztu. Da, nire emandan, Euskal Herri mailan emandan, pausoik handixena, neskantzat. Partita da noan nien be tranquila goten az, baina hor, kantxa barrun dauzen tanto importantik eta hori apistitzen az, barrun ez da izepazten jazte, baina barruko sozak klik itxezte, da beste pertsona ere bihurtzen az. Horre tximeletatzen betu ikitzen guz, baina nerviosoak eta, tranquil. Zapaldu, harinauko beralgaldize, Goikoetxea eta Lopezek eukiko dabe, Eurrien, Erkiaga eta Lekerika. Ia zer nolako etorkizune datorkizun, zesta puntieri. Ni 10 urte hasi nintzen zestara jolasten, da lehemetik guten nintzen frontoira partiketa ikusten, eurek ikusten zen. Goiko, Lopez, Enbil, Jastorza, Beaskotxa, balako jentie. Baina batez be Goikoa Lopez munduko pionenak, beti referente moden ukitezenak. Lehen da biziko 3 pilotariak atera direnean, txaloak izan dira, baina orain txaloak baino gehiago karisma handiko pilotaria da, bere kantxako maila aparte. Herrikeko lagunek, familize, herrikeko herritarra publikoa, dauren neurrin jolasti, nitxako kizten motivazioa. Leke Gerniken batez be jende asko mogitzen dago, beran kuadreiakuek lagunek oso zaratatzuek die eta asko laguntotze eta bai. Egizea karisma asko daukela, kantxan be ikusten da, ez? Jauzo indertu da eta kantxan dana emoten dago eta hori publikoei transmitidu itxotze. Ikusmina handia, erronka ikusteko. Hasi da neurketa, Goikoetxearen sakearekin, Lekerika. Kriston festivalak eta kriston tornak urten dira. Orden jentie beti abitzauten urren urtera. Azkenin urte osoan oinarte, hile beti makarri jolastugu. Eta amaitzen ekarrik eukarren eslama da jentik esaten ze, ja, beste urtetik itxan bi guztiazti ikusteko. La gente beti gehatzen negoakin. Oin ja probe tranquila hau, pasetan da nien ja bigarren partiduko aurkezpena pasetan da nien ja, pelotarize bajatzen die eta horiak abetaten nien ja, baina tranquila. Honekaz beti bierra baina. Laro eta margarren amarkadan zautu neban hau, neu jokatzen abelako hemen, txikitsu nintzenien, ondoan bizi nintzen. Eta gogoratzea dutez, arek mundialak, beteta, eta hori, dekote holan rekordo bat bastante romantikoa eta politxe. Eta gero bebai izetu dut hortik atzera, esan frontei utzitzu zan, eta esan egon hemen urte askotan, ezebez, eta tristuran dize. Jaia laibilu zeitzen genduen bitxartien, oso golpe fuerti zen zan ditzako, lehengo bider sartzi Miamiko frontoien edo Daniakoan, eslako sensazio tristie. Hori dokumentala egiten hango gainberie bizi zen gendun, eta nik argi eukine bena, ez dutela gure dokumentala gainbera baten itxi. Esati, estatu batuetan akabetan dau, baina hemen funtzioneu baldeu. Eta bain gendun nolan kampaina luzea, bete zan topera, erantzute izen zan Gerniken izetan da modukoa, ona, eta hemen segitzen du. First niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that don't shit phase. The Nets could go 0 for 82 when I look at you like this shit crazy. Guk ez dugu bez ezer salbeuz ez die gora honien ez dau. Egiten dugu deko txapelketa bat, eta lortu dugu txapelketa hori topera betetie eta herrizen izetie eta inguruen izetie fetxa bat ez galtzeko. Goikoetxea, Zipareta, bukatu da,
Aritz Erkiagak eta Unai Lekerikak lortu dute irabaztea. Honen kontra jolastia erregalua da, así que disfrutan urtengo, parte politxiko urten dugu. Txik-txikitxutatik eurir ikusten dortzen ginen, gure idola ziren. Doin de repente profesional eta emon pausu da euren kontra jolastia, baina opari ba. Da bizek pareja moduen, elkarren kontra, ja hori opari da. Así que disfruten bien. Hay cosas del deporte que hay que cambiar por necesidad, no por capricho, por necesidad. O sea, es supervivencia pura y dura. ¿Intentar conservar lo esencial de la cesta punta? Sí, por supuesto. Y se puede, sí se puede, claro. Ya vemos deportes que son tradicionales de toda la vida, que se han hecho de una forma de toda la vida hasta hace poco, y han dado el paso a otro tipo de materiales. El problema de la cesta de mimbre es que tiene un precio un poco elevado para iniciación y luego tiene un mantenimiento costoso y tiene una fragilidad que puede ser una faena, si no es una maravilla. Es como los violines de Stradivarius, o sea, no habría que tocarla. Conocía los problemas de las cestas porque aprendí a hacer cestas tradicionales y a mí se me ha roto cestas que he hecho yo al de nada y decir, joder, con lo fácil que es tener algo un poco más duradero. He juntado mis dos hobbies, que es la cestería con mi afición a hacer inventos. Yo creo que lo que hace falta es que la gente se dé cuenta realmente que estamos en una situación absolutamente crítica. La cesta punta tal cual, como lo conocemos, es fascinante, es maravilloso, pero es completamente inaccesible a todo el mundo. Entonces, a través de mis creaciones y mi imaginación es intentar hacer formas de llegar a los máximos lugares posibles con la cesta. Para volver a la conquista, como decimos, para volver a salir de aquí y ampliar, ¿no?, lo que es la familia, la cesta, hace falta todo tipo de soluciones. Creo que el frontón se montó en 18 horas. Era un frontón de 28 metros. Se montó dentro de una discoteca para hacer la presentación de un tour que iban a ser 5 festivales por toda Alemania, y se hizo una fiesta con humo de discoteca, luces y vamos, jugando casi a oscuras, y la pared izquierda transparente y ver una persona con una cerveza mirándote a la cara y tú estás ahí mirándole así esperando la pelota, ¿no? Era un poco, porque yo creo que para todos era un poco como como estar un poco en una pecera, ¿no? Boico nos dijo, no, vamos a hacer una cesta lo más parecido a una que uso, y al natural como soy, con la postura que tengo, hay que batir el récord. Nik daukadan zestan prototipo bat bezala hasi izan egiten inigo. Nik egia esan oso komodo sentitu nintzen zesta horrekin jokatzen, eta bai entrenamentutan eta rekorreko egunean oso emaitza hona atera. Es un material que da el callo, por ligereza, por rigidez y por prestaciones.
50 kilo eta pulin txitela. Jan aldo bainari pulin txitela. Sudar, Andika, sudar. Hombre! Hostia! Ondo. Amitxe ba. Ondo, zer. Beti martxan. Opera. Txekin nahi zatu tortxenan, Ze, crossfit? Bai. Ondo, 100 kilo. Bakarrik? Nire rekorra. Bakarrik? Operana. Gernik ez duzu zerinik. Bai, lastera, gerniken hasi. Animalik edizak? Zunoaz da. Nierkiegaz. Nahi beti honena hartza, honena hartzen nahi. Zer izu? Gure bandauz, Parejak izan. Osea, behitxute bastante horrekatu. Nik asko guztu beste zelan dagoen horrekatu. Agortu gara, ez da. Ez da, a ber, ez da holan... Eskia, zabale, igual. Bai, nik hoxu izango neupe. Neupo baina nahi izan. Cristiano Ronaldo nitxura gartzen hasi bonaztan. Caía. Pues sí. Muy bien. Interneko gozar. Bai. Venga, suave, eleke, Zue fuertza bizaz ez dira espaldixen. Gaur urtarrilak 21 da, lagandekogu neguko txapelketien presentazioa, eta nik uste dut egun politx badeko gula gaurtik. Nik uste lortu bidana urrengo belaunaldiz dela gutan islatxi ez da, azkenien gu profesional maila gara horra heldu gure izeti, horretako honek txapelketak egon bidie eta horra heldu bidala. Gaur neguko txapelketien aurkezpena egingo da gure hemendagan. Ni pentseta dut zestapuntintzat momentu importanti dela hauze. Oso egun politxe izango da, eta nik uste dut olako guze diferenti ekaitxe beti dela honak kirolantzat. Alagak ondartxe margoztugu, 180 metroko luzeri egaz, jakitzeko ia ze profesional helduko da urrunen. Misterio, aber. Distantzia jaurtik eta erronka, eta ikusko dugu ja zenbat metrotaraino botatzen dauzen pelotak gure pelotarixek. Lagako Hondartzan aurkeztu da Jaialai Winter Series txapelketa. Astero ordutegin nagusian eskainiko dena. 6 bikote arituko dira, 2 multzotan banatuta. Las 6 parejas tienen la opción de ganar el campeonato. Es un campeonato muy parejo. Hau ez da zer iso, Hartu hasi da. Partidu naiz eta gogorrak izen, bintzete izerdixe bota eta gustora etxera. Nik espero dut, publiko asko engantzita gotie telebistara eta vamos a ir a por todas, esan da moden. Luzaldi txiki bat ematen bora izugarria da, bai guretzat eta bai batipat atzetik datosten guztientzat. Olatu hau hartu berdeu danok eta aldan potentziala handiena atea olatu nahi. Zesta zer dan, pasino bat esango nauke, eta bizitzeko era bat azkematen. Hasi zan jolas moduen eta hori kompetizio bihurtu dana, baina bueno, danak gainetik asko guztetan jaten gauza bat.
Nik uste dut zestak dekon honena da, gure kirol badala, gure tradizio handi bet, eta Euskaldun ikengun parte oso importante bat. Ondo maesta hot, ebadidu problemetatik, ez da, danetako balizu ez da. Bizitzan tokatu zaiten erregalorik handiena izan da. Egunon, Bizkaia! Zestaren honena, abiadura. Para mí es jugar. Me da igual si jugar partidos, jugar ensayos, o jugar solo con gente. Yo soy muy feliz y muy contento cuando juego Jaialai, me pongo la cesta y voy a tirar bolas. Beratu zela, baina? Zestapuntie gure kirolik internazionalena da. Igual, ez dugu zaindu horren beste Euskal Herri zen. Nik uste dut horri responsabilidade danona izen dela, da nik uste dut untxe danona dela bai gure responsabilidade hau bultzatzeko eta lehen egondan momentura heltzeko. Historia handi baten amaierie da, aukera handixe sortu da, baina hori aukeri pikuta jongo da, guk ezpogu gure daukegune baino gehiago moten. Nik uste den zelan profesionalak eta Ameriketara juten zen, da nipa hori helburuk inan. Lortu diguna da guk eukigune amets hori, beste belaunaldi batzutera pasetia. Hori ametsa berri oso hortzia. Eta hemen azten da txapelketa garri bat, eta horrek umie beukitxo hori ilusioa. Hemendik urte batzutara, eurepei alba dizune horre txapelketa jolasten. Ume batek ikustie gu, nasatie, nik egun ematen Euskal Herriko Gernika Jaialaien partidu egu jolastu profesional modan. Zestari asko zorrotzatela ez da. Nik dauketan dana ez geixen monbiotela. Lanien jarri diga, gau pelotari xo. Eta nik uste tamentik aurrera guk idatzi bigula best historizen jarraipena. Nik uste honi gaztiak gehala, ez daka gutxea referenteik, baina gitxinaka geruta geixo geha, eta garai berri hau guria ere bada. Maitxasunaz, ozestiai dautzagun maitxasunaz hartu bigu aurrera, eta nik fede dana daukete hori itxin bogu, honek it's gonna take off, zaten dago.